proiektuak eta programak azaltzeko modu izatea, eta gehiago, azkeneko denboraldi honetan, elkarlanaren ikuspuntu hori bultzatzen ari den garaian, Uruntzaldeako ekipen oso bat mailainan izatea eta horren jartzea, eta gainera azkeneko urteetako historiaren ondoren bezala hau finkatzen jutea, gai importantea danez, guztien artean Uruntzaldeko udalerri eta gainontzeko euskara zerbitzuen guztien ekimen hau danez, orain arteko urren urterako eta programak eta gainontzeko zen aurkezpen egiteko garaian, herri diferentetako nola responsable politiko ala teknikariekin elkarlanen agertzen egiteko bilera badarako. Eskerrik asko etortzen guztirik. Ni pixka eta, behak aipatu duen bezalaxe, aipatu nahi nuke, Burutzaldeko herriok, hainbat ekimen ditugula elkarlanian, eta, hainbat lan hildo zehaztuta azkau. Orduan, lan hildoitako bat, da helduen euskalduntzia, eta, aurtengoan, Zurea Baizortea leloa jarri jo kanpainari, aurkeztea guazen kanpaina honi, eta, kanpaina honekin nabarmendu nahi ditugun ezaugarrik hauek izango liake, 3. Bat izango litzake gertutasuna, etxetikan oso gertu, alegia pauso batian, euskara ikasteko aukera eskaintzia. Gero bigarrena eskaintza zabala izatea, alegia maila guztitan edo, euskara maila desberdina azken deneiri edo ez daki nahi ere, denei eskaintzia aukera matrikulatzeko. Eta 3. Diru laguntzak, udal guztik dauzkau diru laguntzak eskatzeko aukerak eta. Orduan, hau izango litzake pixkat gaur aurkeztu nahi deuna, baina, oain Luis Inteuspek, dala Erranita Astigarragako aekako zuzendaria erdu daunak, behak azalduko izku, zehaztago matrikulazio kanpaina honen ezaguarriko. Pixkat zelburu zer da bilatzen duguna, ez? Pixkat nahiko genukena da, helduen artean edo, behintzat adin batetik aurrea edo, pertsona, elebakarrik edo, ez egotea, hau da, erdal gaztelania hutsez, mintzatzen dan edo bizidan pertsonik ez egotea. Ez pixkat jendea, herritarrak euskararen mundura edo hurbiltzea. Eta ez bakarrik euskararen normalizazioaren izenean, zik eta pertsona horien beraien mesedetan, ez? Azken zinean, euskara ezagutu maila batean edo bestean, edo euskararekin batean azken zinean euskal kultura, euskal mundua, beste mundu bat ezagutzen baita, ez? Eta horrek aberastu egiten baitu. Bestetik ere, euskara sustatzea, balio kultura da zaparte, eta gure hizkuntza, gure kultura, guzti hortaz aparte, zerbitzu sozial bat eskaintzea ere badala, ez? Azken finean, euskara sustatzarekin eta jendeak ikastearekin eta nolabait herritarren aukera berdintasuna edo hurbiltzen gaitu edo hurbiltzen laguntzen du, ez? Eta hori dela, kontuan hartuta, Zurea Baizortea, nireak esan du bezala, kanpaina edo antolatu dugu lelo horrekin, behintzat. Eta, web horriaren garapenean oinarrituta dago, eta oan Josebak aurkeztuko duen web horren garapenean, eta hori jendeari ezagutarazteko edo bi bide erabiliko ditugu. Batetik, mail bat ingo da, enpresetela eta web horri honen berri emanez, eta bestetik, beste hainbat web horritan edo, banerrak edo jarriko ditugu ezagutarazteko.